Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon. Egunon, Inigo. Egunon ekipo eta egunon guztioi. Zer moduz musika on pixka bat entzuten badugula hasteko? A ber, adibidez. Adibidez, Hector Berliozen Sinfonia Fantastikoa. Mila 1803an jaio zen Hector Berlioz Lakotzen. Berlioz frantziar musikagile romantiko garrantzitsuna izan zen, bere garaian musikari bitxi gisa ikusia bazen ere. Gaur, inspirazio handiko melodigile eta harmoniaren berritzailetzat hartzen da Berlioz, eta gure egunerotoraino iritsi den estilo polifoniko baten asmatzaile ere izan zen. Eta bere lanik ezagunena entzun dugun hau, edo entzuten ari garen hau, Sinfonia Fantastikoa. Fantastikoa esan duzu. Fantasia gai da gauzak zerezetik sortzeko, ez da? Osea, batean zerbait agertuko balitz orain fantastikoa izango litzateke, ez da? Nora zoazenekin, Mai, zertarako da fantasia guztia? Jo, Jure, barkatu, baina ezin dut beste loturarik aurkitu urrengo aipaminarekin. Ez dakit, gaur fideoaren munduko eguna da, nola lotu hori? Fantastiko, Mai, fantastiko. Gaur fideo eguna da, oso ondo. Bai, nahi zu ingeles esan da, beste xarma badauka entzulio, Noodle Ring Day, ora bai ez da, NRD, bestela esan genezake. Badirudi, txinatarrak izan zirela pasta kontsumitzen lehenak eta Marco Polok sartu zuela Italiara, 1721 Bueno, Italian, Oreta Zanini de Vitak, pastaren entziklopedia liburuaren egileak baztertu egin zuen pasta italiara Txinan sortu zenetik dioenez, Marco Polo Italiara itzuli zenerako, italiarrek 200 urte zeramatzaten pasta jaten. Zaninik azaltzen du Gari Gogorrez egindako pasta lehorra Italian zegoela 800 urte inguruan. Siziliako konkistatzaile musulmanek sartu baitzuten. Txinatarrak, italiarrak, musulmandarrak, uste dut besten sukaldeetan sartzen ari garela. Maria Ángeles, benetako artista ez oilik Casales. Gure sukaldaria Maria Ángeles, benetako artista ez oilik Casales. Eskola beterik du gizon tripazales, halan behartzen gaitu amakumeak lez. Eskola beterik du gizon tripazales, halan behartzen gaitu amakumeak lez. Gure sukaldaria Maria Ángeles, halan behartzen gaitu bai amakumeak lez. Asteko ensalada hotzik bada zopa, aurretik zero berik bateleike opa. Asteko ensalada hotzik bada zopa, aurretik zero berik bateleike opa. Akukusearin. Goiuri, nik dut agode baino, doinu hauekin ez bixi jartzen den gorputza. Abestia asko gustatzen zain ere. Tonto mazoa. Eta zopa bero batekin, naizue, bakize nola jaten nuen zopa txikian nintzenen. Ez dakit jakin nahi dudan, Mai. A ber, nola? A ber, lehenik salda guztiaten nuen, eta gero goiar erabiltzen nuen fideoekin bideak egiteko. Bideak? Bai, bideak, edo Argentinan esango luke bezala, pibe, un caminito. El caminito. Caminito. Zer ari zara esaten, Mai. Caminito que el tiempo ha borrado, que juntos un día nos viste pasar. He venido por última vez, he venido a contarte mi mal. Caminito que entonces estabas por el dedo de trébol y juntos en flor. Una sombra ya pronto será, una sombra lo mismo que el sol. Lotura fantastikoa berriro, Mai, 1880an jaio zen Toulouseen Carlos Gardel, musikagile, abeslari eta zinema aktorea. Gardelek, 23an Argentinar herritartasuna hartu zuen,
eta tangoa ezagutarazi zuen mundu guztien. Oso ona gardel bai, baina nik ez dut uste fantastikoa izan zenik fideoak eta Argentina kombinatzea mai. Gogoratu Mafaldari etzaiola zopa gustatzen. Bueno, baino Lulu txikiari gustatu zitzaion. Lulu txikia? 1904 egun horretan jaio zen Marge Lulu txikia edo Little Luluren sortzailea. Marjorie Henderson Buell, Marge izenez ezagunagoa 1934an hasi zen lanean The Saturday Evening Post egunkarian. Eta horrengo urtean argitaratu zuen bertan bere lehen komikitira, Little Lulu. Lulu neska jator, bihurri eta alaia da, eta bere lagun guztiek aholku eskatzen diote beti. Mommy's lipstick for the letters you write. Though the clock says 7:30, it's really after 10. Looks like Lulu's been repaired. Dantzatu, Guri, dantzatu. Baina, hau ez dakit nola dantzatzen da? Gorputzari utzi joaten. Little Lulu, I love you, Lulu, just the same. Racing through the pantry, sliding on the floor, hiding in the closets, slamming all the doors. Lulu oso jatarra da, bai, baina Mafalda nahiago du nik. Eta Mafaldari etzaio sopa gustatzen. Eta badakizue, nortzuk ezin duten, hemen beste hau, gustatuko zaizue, nortzuk ezin duten fideorik jan ahotik erortzen zaizkielako fideoak. Nortzuk. Vampiroek! Vampiroek! Vampiroek zu ere zara dituan lotura fantastikoetan, ez? Agian, kontua da 1957an hil zela Parisen Jean Rock, artistikoki Musidora izenez ezaguna, aktore, zuzendari, idazle, ekoizle eta sortzaile frantsesa. Musidora Irma Bep pertsonaiaren gatik egintzen ezagun Le Vampire filmeko pertsonaia gatik. Hain zuzen eta horrela, ikono bihurtu zen. Musidora. Dans un film ancien, 1915 je crois. Au temps du cinéma sans couleur et sans voix. Combinaison moulante et cagoule serrée, toute gainée de noir et la jambe acérée, agile et souple comme une araignée du soir, silhouette inquiétante au charbonneux regard, elle marchait sur les toits. Connaissez-vous Musidora? Eta vampiroekin jarraituko dugu, gogoratu ezin dutela fideorik jan. 1921 gaurko egunez, Vampiro Kronikak liburu sortaren sortzailea hil egin zen. Egia, Anne Rice, eleberri gotiko eta riojoso arrakastatsuenen egilea izan zen. Bere liburuen ia 100 milioi ale saldu dira. Munduko egile irakurrinetako balda. Eta bere laniko ospetsuena Vampiro Kronikak saga da, eta argi dago, vampiroek ez dute soparik jaten. Gertatzen da, iluntasunean etxetan sartzen dira, odolaren bila dute ikara inguruan sortzen. Beste lau esan dute goizeko partean beste lau. Vampiroek diote, etxera joaten direla eguzkia irteten denean, ez? Festazaleak dira. Urte beti garo da San Fermin zale ezagunenetako bat hiltzenetik, Jesus Ilundain, El Tuli. El Tuli, los del bronce peñako lehenengo bazkide izan zen, 2006ko San Ferminetako txupinazoa botatzeko hautatu zuten gainera, Iruñako udala kantolatutako herri bozketan. San Ferminetako jarduera askotan parte hartzen zuen, eta karrika ibiltzen zen peñako txarangarekin. Gainera berak hasi zuen entzierroaren aurretik goizero San Fermini egiten zaion kantuaren ohitura. Bai, alaxe da, El Tuli izan zen Santo Domingon entzierroaren aurretik santuari kantatzeari ekin zion lehena. Askotan kontatu duenez, bapateko okurrentzia izan zen, bere umore onaren seinale. Egun batean belauniko jarri eta bronze peñako abestiaren doinua hartuta, a San Fermin pedimos asmatu zuen gaur arte, orain euskaraz ere heldu den kantua. San Fermin, zuzaitu patron, gidatu gure onak, entierro ondan ondoi. ¡Hola, San Fermin! Abenduak 11, gora San Fermin.
Aizu, eta nolakoak dira gaurko gonbidatuak? A ber, fantastikoa, festazalea. Biak aldi berean, Unai Elordiren bisita izango du, beraz, presta zaitezte ikasteko. Gaurko gaia, biokonputazioa eta tekno-influenzerrak, edo beste modu batera esan da, gai lodiak eta farsanteak. Amaia Egidazu idazle eta kontalariarekin ere hitz egingo dugu. Nolakoa da Durangoko azoka bizitza sortzailea Durangarra bazara? Justizia Aranarentzat plataformarekin hitz egingo dugu. Gaur deklaratuko du lehen aldiz Iker Aranari foam jaurtigailuarekin jozion ertzainak. Sare jardunaldietaz ere ariko gara, gazteak, euskara eta teknologia gaienpean. Ba, uste dut, fideoak dagoeneko aldente daudela. Hasiko gara edo zer. Aldendu behintzat etzaite egin zu, Aldentzeko garai ez da. Vampiroak eta festazaleak etxera itzultzen direnean. Mafalda eta Lulu txikia gozaltzen ari dira. Egunon, zopazale fantastikoak abenduak 11 ditu gaur eta osteguna da ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga pozu egunon. Egunon, tagora San Fermin. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, Goiuri lotara. Lotara mai mesedez. Izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1080 garrana du. Zenbaki polita, bat 0,9 asko gustatzen zait. Bat 0,9. Bai, oso zenbaki betea, borobila osoa. Bai? Potoloa. Goizeak 10 eta 20 minutu ditu entzuleok, abenduak 11 eta gu 3 gara hemen, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongietorri naiz irratian zarete, bai, bigarren kafean. Ba, entzuleo kustu dut atzo nahikoa izan ezkenuela eta gaur ere horrelaxe gabiltzala. Atzo kontatu genizuen, bai, Robe Iniesta, Extremoduro taldeko sortzaile abeslari, kide eta arima hil egintzela, baina egia esan, nik egunean zehar gero eta pena gehiago hartu nuen, goizean ez dakit, notizia jaso saioa egin, eta bai, eskaini genion tarte zabal eta luzea, eta osnartu genuen Extremodurok suposatu duen horren inguruan, edo Robe Iniestaren figuraren inguruan, baina arratsalde heldu ala, gero eta utxune gehiago sentitu nuen, eta gero eta tristura gehiago bizi izan nuen, eta bai, ez dakite zeinen maite duta, baina osnarketa egin nahi nuen zuekin, bai, gau edo egun bakarra irauten ez duten dolutxoak baditugula, eta Robe Iniesta pertsonalki ezagutu gabe ere, uste dute asko garela, hor pixkate mezurtzago sentitzen garenak, bere musikak heldu gaituelako belaunaldi mordoan eta mugari gabe. Jakin nahi nukenik bere azken kontzertuetan ere zaharrena eta gaztenaren artean zenbat urteko aldea, zenbat belaunaldi egon litezken, eta, bueno, hemendik gure omenaldi txikia bere egin nahi genion.
Gainera, Robek beti esatuzula gaztentzako sortzeko zentroak sortu behar zirela. Eta bada esaldi bat nire buruan, azken 24 ordutan egondala, dala bizitza ipuin bat da, baina ipuin hori jakin behar da kontatzen. Robe Iniesta. Goiuri izena zure maite duta? Nire maite duta da, atzarratxalean gertatu zitzaidan gauza bat. Niri asko gustatzen zaizkit gofreak. Bereziki, gainetik txokolatea daukaten gofreak. Zergatik egiten duzu barre? Atzeko nintzelako zuri bialtzekotan bideo bat eta azkenean ahaztu egin zitzaidan, baina zaten zuen sagar bat eta txokolatezko magdalena bat. Eta protagonizak izatzen, badakizue bien artean garbitu behar ezten bakarra zindan. Eta egia da. Era izosun badaren azalea ere, Bueno, txokolate asko bali maduko bai. Hori, bai. Kontua da, niri gofreak asko gustatzen zizkidala. Eta atzo, hemen lanean ari nintzela, oroitu nintzen, gabonak gertu daudenez, nire herrian jada, hemen gertu dagoen plaza batean, dagoela txurreria. Sartzen tortzen dira, betikoak izena du bikoteak, edo bere enpresak, eta antxe txurreria montatzen dute plazan. Eta orduan zanon, txurrobia joango naiz. Joan nintzen, eta ikusi nuen gofreak ere bazitu zela. Eta orduan, gofre eskatu nuen. Eta zer gertatu zen? Esan zidala txurreriako langileak, sarak. Hau, oparitu egiten dizut. Gaurkoa, opari. Egun asko falta dira, hemen egongo gara, egun asko dauzkago aurretik, oraindik, etorriko zara, eta orainduko dituzu urrengoak, baina gaurkoa opari. Eta gofre bat oparitza da, futxikizak zer esan. Top. Bajarri txurrok ere. Goiuri gauza kontatu behar dizut. Zer. Zoa honetako zuaitza piztu nuen berriro. Bai? Horrek etxan edo itzali egin zen, nola? Bai, gogoratu nahi zela. Bi arbolamen dauket piztu egingo dut. Enagoain Grinch horten. O Grinch moderatua. Gustatzen zait. Pixkat Grinch. Posten naiz. Grinch ez eskerrez eskubi. Posten naiz. Pixkat Grinch Ciudadanos. Zena falta motatzen ditu. A ver. Zu zara, munduan Ciudadanos faltan gehien botatzen duen pertsona. Ez que, etziazu esan, ez zutenik eman espazio politiko bat, ironiarako, espazio politiko bat memetarako, txistetarako, egia da, agartu zirenean nik barituen hainbat eztabaida esaten horan niretzat alderri popularra baino arriskutsuagoak zirela. Hau da, tottoa bezala, ez? Zuk pertsona tottoanean ikusten bazaio, ikusten zaio, baina listoa da nahi, horretzaio ikusten. Eta Ciudadanosek bazauken puntu listo hori. Zer lotura politak. Ez diozule ikusten. Grinchetik Ciudadanos lotura derra, Hori, nagola Grinch moderau, Grinch Albert Rivera. Hasiko naiz hitzaldiak eta holako gozak ematen. Goizeko 10:26 minutu entzuleok, bagoaz aurrera, eta segituan telefonaren bestaldean gaur saioa hasteko gai potolo batekin egin behar dugu bat. Berririk ez da, Urtea amaitzen ari den honetan, asko hariko dira aurreko hilabeteen errepasoa egiten. Ohikoa da, une gogoangarrienak berreskuratzea, atzera begirako egitea, udako oporrak, inauterietako parrandak, ekaineko gauluzeak, baina tamalez ez da hori izango Iker Aranak gogoratuko duena, baizik eta apirileko gertakaria.
Orduan, Bilboko Etxarri bigarrena gaztetxeko hustuketan ertzaintzak egindako kargetan galdu zuen Barrabila Aranak, foam bala batek jota. Ikerrek berak emandako datuekin identifikatu zuten tiro egin zion ertzaina eta gaur deklaratuko du lehen aldiz ertzain horrek Bilboko epaitegietan. Horregatik, poliziaren indarkeria salatu eta Ikerrentzat justizia exigitzeko konzentrazio egingo dute 12etan Bilboko Buenos Aires kaleko epaitegiaren aurrean. Aurretik ordea, minututxo batzuk lapurtuko dizkiogu justizia Aranarentzat plataformakoi. Egunon, Asier? Bai, egunon. Egunon. Bai, egunon. Zer moduz, ezakit jada antxe han inguruan zabiltzaten, baina jakin nahi genuke oraindik, falta da pixka bat ertzain horrek deklaratzeko, baina, zer moduzko giroa dago gaur? Bai, laizter hurbilduko gara epaitegietara, eta bai, zai gaude, eta ea gaurkoan zer ematen duen deklarazio horrek. Zer espero duzue gertatuko dela? Bueno, ez daukagu gaurko deklarazioarekin itxaropen handirik, baina, kontuan izan behar da, Ikerrek eta bere inguruak aurkeztutako frogei esker lortu dela gaur ertzain honek deklaratzea, eta ikusiko dugu zertan gelditzen den. Apirilean gertatu zen hau, gero abuztuan plataforma aurkeztu zenuten, hilabete mugituak izan dira, nola bizi izan dituzu zuek plataformatik? Bai, lehenengo egunak eta asteak oso mugituak izan ziren, lan handia egin zen froga bilatzeko eta bar, esan behar da, segurtasun sailetik eta ez zirela froga jarri mahai gainean pertsonaren identifikaziorako, eta gero plataformatik jarri nahi izan ditugu zenbait aldarrikapen mahai gainean, ezta? Gure helburua da alde batetik Ikerrerarentzat justizia exigitzea, eta gero beste alde batetik bi auzi mahai gainean jartzea. Alde batetik poliziaren bortizkeriaren eta impunitatearen aurka egiteko beharra, ez da Ikerrena lehenengo kasua, beste hainbat kasu ere ikusi ditugu, azken hilabetetan, eta beste alde batetik azpimarratu nahi dugu, kasu honek erakusten duela, protesta eskubidea ez dagoela bermatuta, ez da? Iruditzen zaigu ez dela onargarria, gaztetxe baten alde elkartasuna adieraztera hurbiltzeagatik, Ikerri gertatu zaiona gertatzea. Azaldu zenituzten plataforma aurkeztu zenutenen, ez? Orain aipatzen ari zinen bezala hainbat ardatz, ez? Polizien identifikarritasuna bermatzea, foam balak eta eskopetak debekatzea. Erantzuna, kalean da, ez? Jendeak ere babestu zaituzte, bai zuek eta baita, azken hilabeteetan izan ditugun beste kasu batzuk, ez? Burura etortzen zait, Xuar Pasos gazte bilabonatarraren kasua berari ere begian eman zioten Tolosako inauterietan. Sentitzen duzue kalean badagoela mugimendu bat eta babes hori jasotzen ari zaretela? Bai, argi dago, azken hilabetetan hainbat kasu izan dira, poliziaren bortizkeriari lotutakoak, eta iruditzen zaigu hau badela sintoma bat, poliziak eta kasu honetan ertzaintzak impunitatez eta sistematikoki erabiltzen duela bortizkeria, eta bereziki protesta egiten dutenen aurka erabiltzen duela beti ere naiz eta, ustez baimenduta dagoen, protesta egitea, Etxarriko desalojoan ikusi zen bezala, protesta horiek, nolabait agintarien interesetatik kanpo kokatzen direnean, modu bortitzean erreprimitzen diren eta kriminalizatzen diren. Horregatik, gaur hori izango da baita ere izpide, 12etan egingo duzuen konzentrazioan, eta entzulei ere deialdia egin nahi diegu bertaratu daitezen, okerrez banago, epaitegiren aurrean izango da, ezta? Hori da, konzentrazioa eguerdiko 12etan deitu dugu, Buenos Aires kaleko epaitegien parean. Oso ondo, adi jarraituko dugu, ea zer gertatzen den, esaten ari ginen bezala, ertzainak gaur deklaratuko du lehenengo aldiz epaitegian, eta ikusi beharko da zer kontatzen duen, eta horrek zein ondorio dituen.
Bai, hori da, oso ondo. Eskerrik asko. Asier. Bai, agur. Abentura da andramariz. Agurtu berri dugu entzuleok, egun berezi xamar batean, delikatu xamar batean Justizia Aranarentzat plataformako kide den Asier eta tira eskertzen digu guretzate denbora hau hartu izana. Jarretuko dugu gaiare gertutik eta joango gara elkarbanatzen zuekin entzuleok, prozesu judizial honek ere ematen duena. Goizeko 10:33 ditugu eta segituan gure hurrengo kolaboratzailea ere hemen izango dugu gurekin eserita. Eskerrak aingeruak badirela gura, zinez behondeiela. Oraindik ez da maitu, entzuiratzu maitea. Nik eman izan banizu, zuk behar duzun bakea. Bai oraindik gordetzen dut azken egun azeugaz. Goizeko 10:34 abendua iritsi zen, eta Mikel Urdangarinen abendua kantua gozatzeko aitzaki ere eman digu, baita nogenena ere. Badira kantu batzuk sortzen direla, hola pixkate garai batzuei izentzua emateko, edo behintzat guk garai batzuetan eurak entzun da gure burua izentzuak ematen saiatzeko. Eta horietako bat. Polita eta zen nostalgikoa. Justu batzu eritu nintzen irakurtzen, terapeuta batek esaten zuela nostalgian gehiegi erortzen ari garela. Eta, ikusten duela berak behintzat bere pazienteengan jende askori kostatzen zaiola orain presentean egotea, edo gaur egun egotea, eta asko bizi direla oroitzapenetan, eta horrek sortzen duela nola baiteko batetik tristura, oroitzapenak jada pasatakoak direlako, eta ezin dituzulako berriro bizi, eta bestetik antsietate puntu bat ere bai, eta berak gomendatzen zuen, esaten zuen musika berria, abesti berriak entzutea oso garrantzitsua dela. Askotan, joera daukagula entzuteko, arain jarriko dut abesti hau, eta gogoraraziko dit nire nerabezaroan, abesti hau entzuten nuen, eta imaginatu, nire gurasoak dibortziatu zirenean, edo abesti hau izan zen, kuadriarekin Zarautzeko kanpinera egin genuen bidaiko abestia. Eta naiz eta oroitzapenak onak izan, oroitzapenak dira, eta iragana da, eta orduan berak aipatzen zuen oso garrantzitsua dela abesti berriak deskubritza. Eta hori etorri zait burura orain aipatu duzunean, abesti bakoitzak bere lekua duela, edo bere garaietara eramaten zaitula. Pentsa, Zarautzeko kanpina aipatu duzula, niri burura etorri zait, nire kuadrian Zarautzeko kanpina izan zen nahiko, ez dakit, leku tipikoa edo, nire kuadriako batekan karabana zuelako, eta bestalde, Zarautzek beti erakartzen gintuelako. Nik nire kanturen batean oraindik kantatzen dut, Zarautzen itsasoa, gure udaretako leku izan zelako Zarautz, baina gogoan dut eskapada horietako batean, konkretuki, 3 lagunek egin genula eskapada, eta gure kantua zela personal izeneko kantu bat, Kike Gonzalezen lehenengo diskotik zetorren kantu bat, eta oraindik ere kantu hori tarteka jartzen dugula. Kike Gonzalez eta Zarauzko kanpinan ere buruan ez datoz bat, baina inondik inora ere. Guretzat totalmente zan. Eta duela gutxi, Kike Gonzalezen entrevista baten entzun nion zerbait zeinarekin, enagoen batere ados, baina dena ondo, badakin zuleak ni oso Kike Gonzalez zalean naizela, esaten zuen, berari nostalgia etzaiola gustatzen, nostalgia eskuinarena zela. Eta berari melankolia edo tristura edo igual gehiago gustatzen zaio hori ezkerrarena zela. Eta nago batere ados, uste dut nostalgiaz nolabait, nostalgia bereganatzen saiatu dela eskuina, momentu askotan fascismo hitza ekuaziotik ateratzeko. Orain Primo de Rivera zaleak edo frankistak dira nostalgikoak. Baina laportu digute nostalgia. Zuek ez zarete nostalgikoak, zuek zarete fascista batzuk. Eta uste dut, nostalgiak behar duela izan aldarrikatua ezkerraren elementu bezala, ezkertiar izateak zubiazpian bizitzera behartu behar etzaituen bezalaxe. Hori bada, zera eskuinaren beste estigma horietako bat, zu ezkertiarra, baina baduzu etxe bat oso polita eta horrelako kontuak da, zartzea totoa. Horregatik da garrantzitsua gauzei bere izanarekin deitzea, edo bere izenez deitza, esan da, barkatu. Gero gertatzen da, nostalgiko esaten duzula, eta fascismo hitza erabili beharrean, edo
edo aurrekoan aipatzen nuena, sareetan baita algoritmoak zu zigortzeko jendeak erabiltzen duela, osea, ja ez duela erabiltzen bortxatu erail edo suizidatu hitzak, eta topatu dituzte da beste hitz batzuk, algoritmoak ez topatzeko, baina horrek zer egiten du, indarrak entzen dio diskurtsoari, eta ezin da. Horton, gauzei bere izenez. Eta niri ere bai, goiuri naiz eta ez garazi, oraintxe bertan jaso dudan email batek dioen bezala. Barkatu, eska eserretu egin naiz. Garazi ez da osoiko izaten, ez izaten da... Garazi berria da. Guiri, doiri... Goiuro... Barkatu, nahi elordi dalgo egunon. Izateko daukat, nire askoz dokerrago da. Pedro batzan bati esan dien, hola Pedro esan beharren, erdera esan dien, hola Pedor. Oi, Pedor. Eta gero, denbora asko pasan un parrezka, baina ostras, zelotxa, Pedor. Pedor deitu. Nola ditzizu Pedro bati, oso tipikoa da, oso horrexada. Bai, baina azkarri datzi nuen. Nik Iganzio deitzen diet Ignazioi. Bueno, eta nik gaztelaniaz idatzi behar balin badut. Errea dago moituta, Pedor... Pedorrek badauka, señor de los añiros. Baita. Pedor. Zoaz, Pedor, zoaz. Gaztelaniaz email batzuk bidaltzekoan behin gehiagotan un saludo jarri beharren, un salido jarri beharren. Sinatu dut como un salido. Eta eskerrak ez nahi zen gizona, porque... Bai, holako kontu eta komeria. Personal intransferible es personal. Nostalgia pixka behar du gorputzean, ez etengabe, ez dena, baina nostalgiak laguntzen dit kokatzen. Gero egian norberak transitatzen duela iragana eta oroitzapenak eta pixka nostalgia pizten duten une edo pasarteaiek bakoitzaren modura. Niri batzutan nostalgian murgiltzeak oso hone egiten dit. Eta beste batzutan behar dute, bestetik ez. Baina egia da, gehien kostatzen zaiguna, akaso gizarte bezala dela orainean egotea, ze badaukago pixkat iraganaren zama, etorkizunaren pixu hori, eta oraina da nolabait gure espazio seguro eta osasuntsuena, eta hor egoteak osatzen zaigu askotan gehien, ez? Aurrera, bihar etzi urrengo astean zer egin, eta pixkat aldarrikatu behar bada zerbait, igual aldarrikatu behar da, oraina. It's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Come and get a shower, please. Status D. Unai Elordi Hidalgo Pedor Unai Elordi Hidalgo gurekin, baina segituan arekin egon behar badugu ere. Txatari begirare jarri behar gara gaur azkenean gauzat eta beste pixkat txata alboratuta utzi dugu. Eta egunon gaztia, gora fideoak eta gora pasta, bai, oso pasta zaleak gara hemen. Gora pasta, bai, nire maite duta da asteburontan tope daukagula magia jaialdia eta larun baten Santa Lucia azoka. Ez daukagu deskantxurik. Bueno, gorka, atxeden hartzeare garrantzitsua da, kontuz. Edita Prokosek egunon, ze gertatzen dago Juri? Gorka! Postala iritsi zaigula! Gorka iritsi zaigula postala. Atzo arratsaldean iritsi zaigun eta gure artean komentatzen aritu ginen. Eta zurikin komentatzea aztu zaigu, baina, eskerrik asko bihotz-bihotzez, Gorkari, postala iritsi zaigu gure estudiora, segulako ilusioa egin digu, hemen dago Galiziatik bidalitakoa. Ezakidana da, noiz bidali zenuen Gorka, zegunetan bidali zenuen. Ze, grazia asko egin dit, orain jaso dugula, eta zigilloak gabonetako zigilloa dela. Baina urte guztian zer saltzen dute zigilloa, orduan. Aha, ados. Gauzat esango izut Gorka, ezkenekien bizitzan beste momentu batean mediku izan zinenik. Zure letra sinadurak eta... Nik ez dakit, postariak nola asmatu duen, gure helbidea, zuk idatzi diozun, ibuprofeno goizean eguerdian eta gauean 8 orduz dion errezeta baten moduan. Eixoa. Bueno, eharra dantza diote mendiko, 7,7, zoragarria dantza. Bueno, gaur nola egin dugun, bikainen meretzi. Eharra bideoa, Inigo Pianoz, zer? Hori gaur galdu iniz.
Ez dakit. Gorka dio, erra bideo Inigo Pianos. Indio Kerreak ekarri duguna Robinistaren poema bat. De pequeño me impusieron la costumbre, me educaron para hombre adinerado, pero ahora prefiero ser un indio que un importante abogado. Gustatzen zaigu gofrek, eramango dizut bisitan gofre bat goiuri. Dana goiurirentzako 22 edo 23an egongo zeate. Zehaztuko dizu, Gorka. Izakigu oso ziur. Zehaztuko dizugu zure bisita ondo, behar bezala, kuadratzeko bide batez, Unai Elordi Hidalgo ere oso Extremoduro zalea izan da, eta atzo Robinistaren, eriotzaren inguruan ez dugu orain hitz egin, baina uste dut pixkat ume zurtzago utzi gaituela, Unai. Bai, egia. Tira, Unai Elordi Hidalgo ez da Extremoduroren inguruan hitz egitera etorri, naiz eta, nik berarekin Extremoduroren kontzertu batzuk bizi izan ditudan, eta Extremoduroren disko batzuk raiatu ditudan, inoiz kontatu dizugu, kuadrikakoak garela, eta gure lokalean, Extremoduro bazen talde hola pixkat epizentriko horietako bat. Baina gaur beste kontu batzutaz hitz egitera etorri gara. Inork ez zuen pentsatuko 17 urterekin Extremoduroren disko haiek entzuten genituenean, gaur Unai Elordi Hidalgo, inteligentzia artifizialean doktori izango zenik, ez da inondik ere, ez zuen inork apostori egingo, baina tira, espektatiba guztiak hautsita hemen daukagu gure doktorea, hain zuzen ere, gai potolo baten inguruan hitz egiteko, eta uste dut gainera, gai hau sortu dela, nik konsulta bat egin dizulako, Instagramen bideo bat ikusi, da bialdu nizun, kuadriako taldera, eta esan nizun, Elordi, eta hau? Eta bideo hori ikusteko aukera badugu, entzuteko aukera badugu, gazteleraz dago, baina pixka bate itzultzen joango atzeizue. Bakoka zaitezten nondik nora etorri zen, Unai Elordiri eginako konsulta hau, eta zergatik ekarri dugun gaur ona gurera, biokonputazioaren inguruko hausnarketa eta aklarazio moduko hau. Rosa no es gelatina, son neuronas humanas vivas y ya se están usando como ordenadores biológicos. Se llama biocomputación, neuronas cultivadas sobre chips que reciben estímulos. Chip gainean neuronak inkubatu edo txertatu eta estimuluak jasotzen dituztenak, bere kabuz pentsatzen dutenak, efizientzia ikaragarria, 20 batiorekin funtzioa dezakeenak, eta ez megabatio dozenekin. Ya vende su chip CL1 y hasta lo puedes alquilar en remoto. Eta badago, chip bat CL bat izenekoa eta remoto formatuan alokatu dezakezu, nolabait inteligentzia edo adimen artifizialari ematen diozulako, efizientzia ikaragarri bat. Gure neuronek egiten dute elektronikak egin beharko lukeen lan hori. Gasta menos energía y con inteligencia orgánica real. Eta flipatu egin ninduen, esan, ostras, neuronak ordenagailu baten barruan. Bai. Nola dago, Elordi? Ze pasatzen da hemen? Begira, holako mezuak jasotzen ditugunean normalean, ez? Hau, gertatu zen, nahi, normalean aserria sortzen dit, ze egia da, bere diskursioaren barruan badoela zati batzuk egia direla, baina beste zati batzuk manipulatuta daude. Zergatik esaten dizuet? Zer, este balimada minutu bateko bideo bat da. Beraz, guk azkenean informazioa Instagrametik edo beste gozien sare sozial, horren impulsiban sare sozial batetik informazioa jasotzen duguna, izaten minutu bateko bideoak eta izaten dira oso motzak eta daukaten informazioa ezin da refutatu. Eta oso zaila da, ez balimada ez du, benetan serio hartzen, sinisteko erreztasuna handia dago, ez da? Hor esaten du, ez? Neuronas humanas hitza erabiltzen du, ez? Eta zuzenean hori erabiltzen ari zen, eta egia da, baina egia da sintetikoki sortutako neurona batzuk diala, 10 zelula batzuk erabilita. Alegia, ez dituztela pertsonagatik burutikan. Garun batetik hartu, ados. A ber, hori niretzako manipulazioa da, azteko. Bai, neuronas humanas esaten du. Ez diak izaki neuronak. Dira, neurona sintetikoak izateko. Hori da, sortutako neurona sintetikoak, zelulak erabilita, eta nahi ezun guztia, baina zuzena hori ikusten da zein dan bere intentzioan. Eta hasten da, pixkat desarrollatzen eta nahazten ditu gauza batzuk egia direnak, eta beste gauza batzuk gezurra. Gezurra baino gehiago, saiatzen dara exageratzen, ez? Momentu batzutan, hor esaten du, bai, neuronas humanas que aprenden solos, ez? Bakarrik ikasten duten neuronak dira, eta gainea oso efizienteak dira, bai? Eta hor gero beste zatitxo bat esaten du, hau dela, Pong izeneko joku bat entrenatzen duela, ezta? Hor, gertatzen nahi iruditzen zaitena oso izlari apartak dirala, baina edukulea nola manipulatzen dute, ezer esan gabe edo bukatu gabe zuri behartzen zaituzte konparaketa bat egitea. Esaten du, 800.000 neurona dauzka garun batek eta 20 batio kontsumitzen ditu. Garun batek 20 batio. Eta zuzenean sartzen du beste informazioa biokonputazioarena. Baina inork ez du galdetu ea gai diren 800.000 neurona batera konektatzeko beraiek enpresa horrek. Ze enpresa hori existitzen da eta zepat txip hori existitzen da.
eske agian ezin duzte 800.000 neurona jarri, igual neurona bat, 2, 3, 4 probak egiten ari dira. Beraz, saltzen ari zara kanpora begira, kriston konputazio aurkikuntza lortu dala, eta hori gezurra da. Berez, artikuluak esaten duena da, lortu dutela nolabait zirkuitoen teorian oinarrituta eta sare neuronal konkretu batzutan oinarrituta, neuronak gai direla temperatura konkretu batzuetan bizirauteko impulso elektrikoekin. Eta hau ezakit ona edo txarra den, hori entzulegoaren eskutziko dut, baina gustatzen den zaidana da horrelako konparaketak egiten hastea da bai, hardware hori saltzen ari dela momentu guzti hauetan, baino egia da konparatzen ditura bi gauza, bai, batetik esaten du, joku hori da datu gutxiekin, joku hau oso simplea da. Orduan, asteko ez ditu datu asko behar. Joku hautan zari gara, ez? Bai, entzulea kokatu beharko bagenu, hau da, ezker eta eskuin paretetan, pantaiaren ezker eta eskuin alboetan gora eta bera dabiltza bixafla, terdian pelotita bat rebotatzen leku guztietan, eta helburua da, rebota dezan, bixafla horietan. Orduan, 3 parametro dazkagu, ez 800.000, bai? Eta bakarrik entrenatzen du, eske inguru oso kontrolatu bat da, orduan, dena dauka, esaten du, no necesita millones de datos para hacerlo, eske hori da jokua. Ordenagailu batek ere elituzkela beharko, ziurren. Oso simplea da jokua, orduan, zeizea esaten. Neuronoiak pentsatzen ari direla, ez dakit, ziborrak sortuko ditugula, porque hortara zoaz, esaten ziborrak bezala sortuko dira, ez? Txipan gainean neurona jarriko ditugu, eta gero, juten da, ez? Esaten du, eta 20 batio konsumitzen ditu, garun batek, eta imaginatu ze gutxi konsumitzen, eta esaten duzu, txon. Azteko 800.000 neurona konektatzea batera oso zaila. Bale, deep learningeko gaur egun adimen artifizial generatiboa eta beste adimen artifizial askorentzako behar dituzun parametroak dira trilloiak. Bai, orduan, matematikoki ez dago nahikoa ondo definituta, zirkuituen teoriak ze esanik ez, orduan oso urrun daude bata bestetik, baino bat batean juntatu iten ditu biak, zetanari ia deitzen dio. Orduan, ze gertatzen da, ematen dizu, ziborrak sortzen ari dela, enpresa, australiar bat, uste eta australiako enpresa dela, eta kontrolatzen zeana da, ikerkuntza bat, non esaten ari den neurona sintetikoa generatuko bagenitu agian efizientzia hobetu liteke, baina hardwareari begira. Hau da, gaur egun esaten dena, hardware konbentziola komuna, kristo mierda da, bai? Eta konputazio kuantuka dela letxe, konputazio neuromorfikoa dela, justo horren berdina, baina txipak bakarrik erabiliz eta transistoreak erabiliz egitea biokomputazioak egiten duena, bai? Eta gero zen biokomputazioa. Mundu guztiak esaten du, gauza guztiak dira la letxe eta gaur egun funtzionatzen bakarra da konputazioa arrunta. Orduan, ez dut ulertzen, ez? Ze behar dagoen, ez? Atentzio hori deitu behar izateko eta esateko pongo bat entrenatu du, eta zer? Ez hori da erantzuna, azkenean. Orduan, horrelako teknoinfluentzaren kontra ez daukate zer, baina bai egia dela, beraiek bilatzen dutena atentzioa sortu behar izatea eta askotan gure hiperestimulazioa ere horti dator. Eta gainea, beraien burua ez dakit konsideratzen duten guruak izango balira bezala, baina hau, Inigo hori erantzuten nion, nik izaten nion, eta hau, nahi zuen bezala hartu, baina nik pertsonaten perfilean ikuste bali maitut hitz klabe pila bat, ez dauke puta ideik. Sentitzen dut, ezken hau, nekatuta, LinkedInen da berdina, ChatGPT, Gemini, eta esaten duzu, berdina da, metodologiak aldatzen dira, baina berdina da, berdina da, orduan, ez daukazu kredibilitaterik, ez? Eta azten gara pixkat konturatzen da, azkenean intentzia nekatu, porque horrelako masifikazio batekin, ez, turismoarekin gertatzen den bezala, denak akazten dezu. Orduan, masifikazio horrekin, uste dezu, jarraitze bali mazu, ez dakit Jon Hernández bezala, ez? Jon Hernándezek, Ramon Gómez de Alcántara edo beste zesikiko tipo honekin izan duen momentuan, esaten du, eske Googleek hau esateu, eske Metak hau esateu, egi osoa izango baliz bezala. Eta esaten duzu, txoin, lehen baizia posizionen zu, zure burua ekspertoa izango bazina bezala, bai? Eta gero gainea, erabiltzen dituzu beste jendea, ez, espertoa dana, kontrakoa esaten dizu, eta zu galare zurearekin jarraitzen dizu. Orduan, nire ustez, teknologia munduan, manipulazio oso handia dago, eta, bueno, azkenean, nire horrelako konklusio batzu dira motzean ikusita, ez, baina iruditzen zaitena, behin ikusten dutena, niri asarrea generatzen dit, esaten dut. Hau, ez da posible, zu planteatzen ari ezarena kontrajarria da. Ez da ondo, eta berdin zai, ez, azkenean, norabide bakarreko komunikazioa da. Zu jaso, eta gero nahi badezu komentario jarriko duzu, baina ignoratuko zaituzte.
Orduan horrek, bai pixka preokupatzen nahuela, orduan nire ustez, gaur egun existitzen dan teknoinfluencer dezente bakarra izango zen 12 SV eta ia galtzen ari da bere xarma. Asarre etorri da gaur, Ez, baina joder, eske... Dinbili danbala da bil. Eske horrela da. Osea, munduan gaina, eske jende pila baten gainatzen dute, eta gero etortzen zaizu, ez dut esaten inigo, beste dozin pertsona, ez zaizu adimen artifiziala hitz egiten, gehiagik jakin gabe ez, daukala irudi bat pixka bat oso nastua. Nik nire alde esango dugu gauza bat, gai hau uinetara eta kazetari esparrura ekarri aurretik, aditu baten baetik pasa dugu, eta hemen dago aditua, eduki horri zaplazteko batzuk emateko. Noski bai, Nire ikuspuntutik ikustet ezakit berrikuntza bat dagoela kasu honetan, ez? Osea, beti denik aspalditikan erabiltzen direla igual itzultzaile neuronala, sare neuronalak, neurona artifizialak, simila edo metafora erabiltzen, gauza batzuei buruz hitz egiteko. Baina kasu honetan ja zuzen apuntatzen dute benetako neuronak erabilta direla, ez? Bai, hori da. Eta hor dago, nire ustez hor dago manipulazio. Oska hor dago. Eta gero, seguraski, ez da neurozientzian murgilduko bagina, beste aditu mota batzukin ere, 20 batioen kontsumo hori ere, zenbat erlatibizatu beharko litzateken. Organismo oso batek elikatzen duen garun bat aldakorra bada, gure gaitasunak, gure loaren arabera, gure emozioen arabera, gure goze edo elikadura egoeraren arabera, gure garunaren funtzionamendua aldakorra baldin bada, alegia efizienteago edo traketxago baldin bagara, simplifikatzea guztia 20 batio konsumitzen dituela eta zuzenean konparaketa bat garun batek, txip batekin, ez? Hori iruditzen zait kriston astakeria, baino nola zuzenean esaten duen, da ez izun denbora ematen, sinistu iten dezu. Ez da egite, Unai Elordik oraindik... Beste gauza bat daukat esateko, eta azkenean esaten du. Zein da problema bakarra? Barkatu, 1000 dauzka, esaten du. Temperatura, 38 gradutako temperatura mantentzea neurona horiektan esaten du. Noiztik da arazo bat temperaturan mantentzea. Horrek, gauza pila bat esatitu. Zuzenean esatizu. Super honesto izango bazen bezala, zein da arazo bakarra? Dauzka pila bat, sentitzen dut. Eta lo puedes alquilar por internet. Oso ondo, ez ez ulertzen, oso ondo. Osea, existitzen da, ez? Negozio mota hau, beste hardware batekin, baina zuk alkilatzen dezuen bioneurona horri, zaude oso ziur benetan atzean hor dagoen bioneurona den edo beste zerbait. Izan daiteke, Izan daiteke, igual aldiz betu timatu errexi. Da pixkat AliExpressitik eskatzen duzuna eta etxera iristen den. Hori da. Bertsio remotoan eta adimen artifizial neuronalaren giroan. Unai Elordi Hidalgo, uste dute nahiko argigarria izan dela hau guztia. Niri grazia egiten egia nik ere hori pentsatu nola, 38 gradutan mantentzea horrelako lan espazio digital bat, ez da arazo bat. Izan daiteke, baina berak ez du hori esaten. Hau da, berak ez du, zein da problema, horrela esan da, problemak oso simple ematen du. Baina egia da, txipa berotzen balima da, temperatura jo dezak, eta txiparen temperatura ez balima da establea, zu ozten ari zaren momentu horretan, ezin badezu asko aldaketa txikiak izan behar balbenetu, igual hori da zaila kontrolatzea, baina ez zaude hori esaten. Esaten ari zera, betan, problema simplea dela, gainea, saiatzen dira esaten dauden aurkikuntza hauek beti kristonak direla eta hau gezurra da, zientzia poliki juten da. Eta horrela da, baina saldu nahi da, azkargoa zela, eta orduan, nolabait, ikertean gande bai, generatzen du horrelako estres bat, esaten da, eguneroari gara horrelako arkitekturekin lanean, ulertzeko benetan zer izan daiteken onuragarria, eta zer ez, eta gero beste etortzen beste jende bat, sentitzen da, baina ideiarik izan gabe, edo gutxienez, ez duela nahikoa denbora hartu ondo formatzeko, eta edo zer gauza esaten ditu, kontatzen du historia bat, juten da, eta esango nuke teknoinfluencerak entzuten dituen jendeak ulertzeko entretenitzera doaztela, eta ez dutela ezer ikasiko. Ez dute ezer ikasiko. Entretenitu nahi balima dute, jarraitzeko ez, sare sozialak oso orientauta daude horretara. Baina ez du ikasiko ezer horrelako jendearekin sentitzen dut. Igual nirekin ere ez, baina beraiekin gutxiago, zior.
Unai Elordi Hidalgo, eskerrik asko gaur ere gurera etorri eta zure jakituri elkarbanatzeagatik. Guk Agustin Alkaten aizen meneko kantonekin egingo dugu hurrengo minutu parea, eta azken ordukoaren bilagoaz Bilboko estudiotara Itxaso Leonekin ariko gara eta ondoren. Unai Elordi, eskerrik asko. Bai, zuei. Indiokerek esan du, Unai, ez aztoratu zure neuronak, jijiji, zer grazioso indiokero sondo, Gorkak, bai, postala Gasteizko biden idatzi nuen, distantzia hartaineko trenean indoala. Azaro amaieran, eskerrik asko ekipo nire udako bidaia Botafumeirora izan zen. Egiazko Botafumeirora. Ze bolita. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzuliok, esan da bezala eguerdiko 12 puntu-puntuan ditugula, bagoaz Bilboko estudioetara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, azken ordu honetan jaso ditugu pare bat albiste berri. Hoietako bat Espainiako gobernuak Jon Paredes Manot Txiki eta Angel Otaigiren aldeko aitorpen eta erreparazio pertsonalerako adierazpena onartu duela, epaiketa justurik ez izateagatik biktima direla aitortuz baita prozesuan larderia eta babesgabetasuna egotea ere. Dokumentu horrek EITBek aurreratu duenez arrazoi politikoengatik, bermerik gabeko epaitegiengatik eta giza eskubideen urraketen biktimengatik jazarri zituztela azpimarratzen du, eta epaitu zituen gerra kontseiluaren legez kontrakotasuna eta zilegitasunik eza aitortzen eta deklaratzen du. Baita ez legitimo eta baliogabetzat hartu ere forma akatsengatik eta funtsezko akatsengatik erregimen frankistak fusilatzea eragin zuten kondena eta ebazpenaren kasuan ere. Informazio horren arabera Txikiren eta Otaigiren familiek ordaina eskatu zuten 2025ko urtarrilaren 14an Euskal Autonomia Erkidegoko gobernu ordezkaritzaren aurrean, eta memoria demokratikoaren legearen 4, 5 eta 6 artikuluetan oinarrituta izan ere lege horrek 36ko gerran eta diktadura frankistan arrazoi politiko, ideologiko eta kontzientziazkoengatik emandako kondenak baliogabetzea ezartzen du. Ebazpenek 2025ko azaroaren 25ko data dute, eta Angel Victor Torres Espainiako lurralde politikako eta memoria demokratikoko ministroak sinatu ditu. Gainera esan dezakegu urte berezi batean datorrela albiste hau, aitorpen hori fusilamenduen 50. urte urrenarekin bat datorrelako oroimenezko ekitaldiz beteta egon den urte honetan. Garak ere gehigarri berezi bat argitaratu zuen une hartan. Eta bestalde aipatuko dugu ere, jakin dugula Ertzaintza Bilboko areatzako komun publikoetan egindako sexu eraso baten egilearen bila ari dela Lakuako gobernuko segurtasun sailak baieztatu duenez. Gertakariak hilaren 3an izan ziren eta Ertzaintzak sexu askatasunaren aurkako delitu bat egozten dion adingabe baten aurkako eraso egin zuen gizona aurkitu nahi dute. Antza denez, erasotzaileak bainugeletaraino jarraitu zuen adingabea eta han lapurtu eta sexu erasoa egin zion. Gaztea ospitalean hartatu zuten eta legezko tutoreek salaketa jarri zuten Elkorreo egunkariak argitaratutakoaren arabera.
Eta honekin batera aipatuko dugu ere, errepideetan egoera oroar normala dela, baina hori bai jakin dugu ibilgailu baten matxura dela eta Bizkaia 637 errepideko 13. Kilometroan Leioan pilaketa txikiak sortu direla Bilboko noranzkoan, ibilgailu hori errepidetik kenduta dagoeneko, eta ematen du esan bezala normaldu dela egoera, baina adi badazpada puntu horretan. Besterik ez, 12etan informazio gehiago. Eskerrik asko bai, Itxaso Leon, aurrera egingo dugu guk, eta eguerdiko 12etan berriz ere informazioaren txanda etxe honetan Naiz Irratian. Garai batean bazirudien maite nuen dena betiko izango zela. Ezin bestean nunbait urrengo goiza helduko zela, ala uste nuen orduan betiko izango zela. Eta orain ikaran jabil toñazpiko lurrao ikaran ni. Astelen gauean iritsi ginen etxera, ostegunetik Durangon egon ostean. Durangoko azokak euskal kultura aztoratzen du urtero abenduan, eta gu geu ere aztoratu egiten gara. Orduak pasatzen dituguan, eta gure herrietara itzultzen garenean, galduta sentitzen gara. Uste dut, Estokolmo sindroma daukagula Durangorekin. Agian horregatik, artista durangar bat aukeratu dugu gaurko elkarrizketarako. Amaia Egidazu kontalaria dugu gurean, eta berari ere, egin beharko dizkiogu Durangoko azokan gure gonbidatuei egin dizkiogun galdera. Epa. Ja, aztuta genituen, Zazkara azten dugun hain luze eta intenso bizi duguna. Bai, baina nik uste dut aproposa dela. Bueno, lehenik eta baina, Amaia Egidazu egun hon eta ongi etorri bigarren kafera, Egun hono, eskerrik askoa gonbidapena gaitik. Bueno, ez pentsa igual lamutu egingo zara hemendik gutxira eta. Ez espero dut, ja. Zer dakazuen. Zein da Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena, lehenengo? Ez dakite denboran kokatzen, baina bai gogoratzen dut, klaro, lehen euen beste leku batean kokatuta, oin artisautza soka ipintzen dan leku horretan, Merkatu Plazaren leku hortan, eta orduan daukat oroitzapen bat, jende pila batekin, askoz be espazio murritzagoan, eta hoxe oso txikia nintzen, bertara joaten nintzenean, baina, eta gerora ja, urrengo oroitzapenak ja datoz lagun arteko, ez? Giro hortan, ja parranda baita artean, hau eta beste, bai. Eta bigarren galdera egin behar dizut. Ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan? A ber, ligatu, nun ez da ligatzen, ez? Oi, ama! Asko gustatzen zait horrelako jendea. Gainera, olako testu inguruetan, dau jende berria, Euskal Herriko leku desberdinetatik dator, ez dira astebururo ikusten duzu zen pertsona berdinak, orduan, bueno, horrek badauka bere, ez? Erresten dau, ligatze kontu hori, bai. Amaiaren klubekoan. Arkaizkanok esan zigun urtero ligatu zuela, eta Ruper Ordorik entzuten ari ginen, esan zuen inoiz. Ja, bueno. Bi klub daude, nik Ruper asko maite dut, baina Amaia eta Kanoren taldeko naiz. Bataz bestekoa da baiet, endak ligatzen duela. Bueno, eta Neo Maktarrek lautik lauk ligatu dute Durangon, beraz. Bai, listo. Osondo. Bueno, gero ikusi beharko geunke zer dan ligatzea, Zer deitzen diogun ligatzea. Orduan, bueno, hor batzuk baiet esango dute beste batzuk ez, baina definizioaren arabera.
Zalantzari Ados, gabe. Bai, a ber, kontua da, galdera hauek ez ditugu orain ikasturte guztian zehar egingo. Durangoko azokako galdera ofizialak ziren, baina kontua da, Amaia Durangarra izanik eta gu Durangoko azokatik bueltan, orain aste honetan, iritsi garen honetan, egin beharrekoak iruditu zaizkigu galdera hauek. Amaia, guk badakigu zer den guretzat Durangoko azoka, badakigu nola eragiten duen gure jardunean, baina jakin nahiko genuke, Durangoko sortzaile batentzat zer suposatzen duen Durangoko azokak? Bueno, ni hori Durangarra izan da, ni oso azoka zalienaz, eta egize da, aurreko urtietan bizi izan dutela beste leku batzutatik, ez? Izan da, ikusi jase aurkezpen dauen, bertara joan, giroa bizi, nobedadeak ikusi, hau eta beste. Baina azken urteetan, hoxe ez, sortzaile ja lan batzuk argitaratuta, banabil azoka beste leku batetik bizitzen. Eta orduan, aurkezpenak ni neuke egiten, estanaren atzean egoten, eta ordu pila bat bertan pasatzen. Zango neuke egona zela, hoxe, 4 egun osorik goiz eta atzalde han sartuta, eta orduan bada burbuja bat bezalakoa, oraintxe hortik atera eta nau ajearekin oraindik, nekearekin, baina niretzako zoragarria, ze badaukazu aukera, bai irakurleekin topo egiteko, beste sortzaile batzuekin, zauz etengabe elkarrizketak eukiten, elkarrizketa interesgarriak, aspaldi ikusi ez dozuzan lagunak ikusten, bada leku bat, saltza bat, ni oso gustora egoten nazena, baina bai, ontxe nau nekea nabaritzen, bai. Esan dezakegu, hasten dela askoz lehenago eta bukatzen dela askoz beranduziago? Bai, Holanda, bai, ze azokaren ostean be, ontxe, argitalpen berriak eta daukagu zenoak, gabiltza be, bai, asaltzen, ez? Zer dan ekarri berri dugun hau, eta orduan aurretik prestaketa lanetan, eta ondoren, hoxe, ez? Apur bat, geure lanak eta pasaratzen. Aipatu ituzu argitalpen berri horiek, hasi kontatzen, ez dakit txirriki txarraka, venga. Bueno, ni oso identifikatuta sentitu naiz txirriki txarrako umearekin, Ni galtzen ditut, etxeko giltzak, baloia ez dudalako eramaten, baina bezera galdu egingo nuke, baina giltzak mugikorra, betaurrekoak, leku guztietan galtzen ditut, nik uste dut txirriki txarrako protagonistarekin oso bat naturela. Posten azorien zutiaz, ze, egize da, suposatzen dut idazten dugunean geurekin zerikusia daukien gauzak kontatzen dugu zela, ez? Eta ni neube, banaz, txirriki txarrakako umea bezala, gauzak galtzen dauzenak. Orduan igual bada, liburu bat neure burua zuritzeko egiten dutena, ez? Esan ez, galtzen doaz gauza asko, giltzak, motxila, liburuak, arkatzak, denetik, baina bizitzako gauza garrantzitsuak ez. Horiek ez ditugu galtzen aldean daramatzagulako. Eta horren, ez, apur bat bada balioan jartzea zer dan benetan garrantzitsua, eta hori ez, objektuei edo bestelako gauzei apur bat dagokien balioa eman, eta benetan, hori ez, adibidez jakin mina ez dugu sekula galduko, kasu honetan norbait bezarkatzeko gogoa, maitasuna, gauza berriak egiteko desirak, ez dakit ametsak, gauza horiek ezin dira galdu. Eta, ni horrekin galditzen naiz. Eta okerrez ez banago, dortokaren ametsa ere, aurkeztu duzuen. Bai, dortokaren ametsa, bada liburu bat 1555 argitaletxeak argitaratu dauena, eta da Senegalgo ipuin bat, ahozko tradiziotik jasoa, eta orduan eurek euskerara itzuli dute liburu hau. Eta bai, orduan ezagu ganbaran izan nintzen, 1555 argitaletxeko lagunekin, ipuin hori kontatzen. Nahi baduzue kontatuko dizuet pixka bat zertaz doan. Noski. Botako dut. Bada dordoka bat, amets bat izan duena, eta egin du amets horrelako zuaitz erraldoi batekin. Eta zuaitz hori dago fruituz beteta. Fruituz, baina imaginatu ditzakezuen fruitu guztiak. Ananak eta bananak, kokoak eta mangoak, datilak eta artoaleak denak. Eta orduan badoa beste animalien gana, eta esaten die, amets bat izan duela, eta besteik esaten diote ez. Baina hori gezurra da, hori ez da existitzen. Orduan dordotakak badio, bada hemen amama koko, oso zarra dela, eta seguru nago berak badaukala horren berri. Eta orduan,
Lehoiak diotxo, ados. Ba, joan gora galdetzera, baina zu txikia eta geldua zara eta ni neu joango naiz galdetzera. Eta orduan, amamakokok esaten dio, baietz, badaukala zuhaitz horren berri, baina ikusi ahal izateko, haren izena gogoratu behar dela. Eta da, Omun Borronbonga. Izen zaila da gogoratzen, orduan oso garrantzitsua da, etxera bidean atzera ez begiratzea, bestela nahastu egiten duzu. Eta bueno, horrekin lotuta, ordoa, eta hemen azaltzen da pixka bat, orain ez dut ipuin guztia kontatuko, lusatuko gineke pila bat, baina etortokaren amets horri esker gaur egun dauzkagu frutarbolak. Hauxe da. Ala, ze polita. Hainbeste pentsatzeaz, gehiago nahiko nuke, daukadan hori baino. Hemen askotan hitz egiten dugu, bai, artista poliedrikoei buruz, baina eske Amaia ez da geldirik egoten. Osea, aurkezpenaz aparte hitzaldiz, irakurketa taldeak dinamizatzen, tailerrak, nahi atentzioa hitz egite bai, darta sarta, karta jolas hau, izugarrizki ez dakit iruditzen zait originala, polita eta pedagogiko arlo daukala ere, ez? Bai, data sarta da orain argiakoekin atara berri dugun karta jolas bat, dau Euskal Herriko historia oinarri daukana, orduan dira 100 karta, 100 gertaera, eta orduan kartaren alde batean, badaukagu irudi bat, ilustrazioak Eñauta Jartzauenak egin ditu, eta azpian deskribapen bat, adibidez. Eulalia Abaitua, Euskal Herriko lehen argazkilaria. Orduan, hori daukagu informazio hori kartaren alde batean eta buelta ematen badiogu, denboran kokatzen dugu, ze urtetan uste duzue, jaio zela, Eulalia Abaitua, noizkoa da. Ba, hortxe jartzen dugu 1873koa. Orduan, gure helburua bada, karta hauek denboraren lerroan kronologikoki ordena egokian jartzen joatea, bai? Baina egia da kontutan izan dugula gauza bat. Historian normalean, kontatu izan zaizkigu, historia politiko-militarra, badirudi gerrak, agintariak, hortan kokatzen dela beti historia, ez hori dela. Baina guk nahi izan dugu, historiaren beste ikuspegi bat, bai zabaldu, ez? Gure historia hori baino askoz gehiago da, eta orduan sartu dugu kultura, sartu dugu ingurumena, hizkuntza, bestelako gertakariak ere bai, genero ikuspegia ere zaindu dugu, 7 lurraldeetako gertakariak, eta honen atzean, egonda Josu Narbarte, arkeologoa, asko daki historiari buruz, eta orduan berak argiako lantaldearekin batera egindu pixka bat 100 gertaera hauen aukeraketa, baina egia da gero honek gerora, ez? 100 gertaera ez da ezer, eta honek gerora izan leike karta gehiago edo gertaera gehiago edo gehitzeko aukera. Bai. Hortik Galdera trampa botako izute, Amaia. Zer egingo dugu idazketarekin? Bai, galdera trampa, beitu bai. Azokan, antxe egon ginen, ostiralean, abendua bostean, mai inguru bat, Yolanda Arrietak, Nerea Loiolak eta Irurok, Yolanda Arrietak atara dauelako liburu berri bat, deitzen dana Memoria Berriak, entsegu grafiko bat idazketa sortzailearen alde. Eta liburu hau da altxor bat. Altxor bat, ze behitu nineu bertan mai inguruan komenta hona benez, ni Yolanda Arrietaren tailerretan berak egiten dauzue, bai, Yolanda da beste terremoto bat mila saltzetan da bilena. Tengo urrezko kalabaza saria, bai. Bai, ondo ezagutzen dozue. Eta orduan, nik aukera eukina behin bere tailer batzuetan parte hartzeko. Eta nik apunteak hartu nitun, eta berak emondoztezan, berak emoten dauz batzuk. Eta nik lagun bati itxinotzezan apunteak, eta ara, galduen nitun, badakizu batzutan izten dozu zen gauzak ez die bueltatzen. Da ni horren penaz neuen, nik oinerabiliko nitun zen neuk be, idazketa sortzailean inguruko tailerrak bideratzen duaz, umeekin, gazteekin, helduekin, eta orduan horren falta neuken utxunea. Eta eranun Yolandak liburu hau atara dauen. Orduan bertan daukagu berak horren inguruan egiten dauzen hausnarketa pila bat,
eta gero ariketa eta proposamen desberdinak bai taldean idazteko, eta apur bat bai guk geuk idazketarekiko bizipen positibo bat eduki daigun. Ze askotan pentsatzen dugu idazketa badala holan doai berezi batekin jaio direnekin aldabien zehozer, eta ez da holan, edo batzutan guk gure burua epaitzen oso zorrotzak gara, eta esaten dugu nik ez daukat irudimenik, nik ez naiz gai, ez dut, klaro, guk ez dugu nahi Yolanda Arrieta edo Bernardo Atxaka bezala idaztea, nahi duguna da idaztea bera ere jolasa izan daitela, ez? Eta hause da, iruditzen jate gako bat, ze bertan be komentatu nuen mai inguruan, iruditzen jate idazketarekin eta bai marrazketarekin, hori jolasa zapustu egin dela, jolas horrek gero uzten duelako astarna bat, eta beti dagoelako baten bat hori epaitu dezakeena, ez? Epaitu dezaten dizu, hau ez duzu ondo idatzi edo hau alan egiten baduzu, eta beste jolas batzuekin ez da gertatzen, adibidez jolas simbolikoarekin. Ni jolastu naiz ama edo aita izatera, edo medikua izatera, eta inorrez dago horren gainean ezer esaten. Ez hau beto horrela egingo bazenu edo hau beste horretan, ez? Jolasa bera momentuan gertatzen da eta listo. Orduan badau hemen apur bat gure burua askatzeko gonbidapen bat, eta orduan hemen dauz, batzutan horri zuriaren aurrean arazoak izaten ditugu, eta abia puntu desberdinak, aitzakia desberdinak, bibliografia oso aberatsa, bertakoa, orduan, hoixe, altxor bat liburu hau, gomendatzen dutzuet. Eta, aipatu dugu, ez, literatura, ilustrazioa, aizu, eta kontalaritza, zu kontalaria zaren, ez eta Maia Arrieta aipatu degula, eta, kontalarien presentzia, esango nukela nahiko sanoa dagoela, ez, Durangoko azoka, baino zerbait botazu faltan, gehiago behar dugula, espazio gehiago, aukera gehiago, ahozko literaturaren presentzia gehiago, nola ikusten duzu Durangarra izan, ez, horrelako? Bai, egia da Durangon justo azokan badauela Sagu Ganbara, ezta? Eta Sagu Ganbaran egia esan ipuinak eta istorioak asko kontatzen dira, eta ni bertan izan naiz kontatzen, eta eskertzeko espazio bat da, ze hori bada umeek eta familiok asko eskertzen dugun leku bat. Baina, kontalaritzari begira egia da, sarritan pentsatzen dugula ipuinak umeentzako bakarrik direla, eta agian bai hori faltako litzateke, izango litzakela helduentzako, ipuinak kontatzeko espazio bat. Hori bai, ederra litzaketeke, eta behitu, hemen txetxak, oharra, urrengo azokarako igual agian, kontutan hartzeko. Apuntauta, Maia, apuntauta, noski. Bai. Bihurtuko da, aire hotz baten, oi hartzuna, mila aldiz abestu nizkizu. Orain aipatu duzula, azokara itzuli garena une batez, galdetu nahi nizun ze, gaur justo honintzen beitari irakurri diot, berak sentitzen duela Durangoko azokara joaten denean, lehen aldiz Gernikako azokara joaten hasi zanen behar esan zioten, etorriz gero beti saltzen da zerbait. Eta hori egia dela Durangorako ere. Zuk ere ala sentitzen duzu? Bai. Beitu, honintzen beitan liburua, de hecho, pila bat saldu da. Pila bat, uste dut, ez dakit lau ale gelditu zelan mai gainean. Eta ni berdin, bai. Nik be oso harrera ona eduki dau, bai txirrik itxarrakak, bai data sarta jolasak. Orduan, bai, nik uste dut jendea ez doala bertara pasioan bakarrik. Badoala gauzak ikustera eta gero etxera eramateko gogoaz. Eta hau bai garrantzitsua da, bai sortzaileentzat, argitaletxeentzat, baina egia da baita garrantzitsua dela hause jarrera hau igual urte guztian zehar eukitea eta gure herriko liburu dendetara joatea, beraiek bizi behar dira eta beraz, ez neuke gure herriko liburu den dakisterik eta bai, saltzen jarraitu daigula urtean zehar bai. Betiko ezagurtzea erori gaitezkela agian anzturari. Orduan entzulei esan beharko diegu mezua hori balin bada non topatu ditzaken zure sorkuntzak?
Bueno, behitu, data sarta liburu adibidez, edozein liburu den datan eskatu leike. Eta argiako data sarta, hause historia jolas hau argiaren webgunean eskatu leike, eta 2-3 egunetan etxean daukazu. Eta zuzenean ikusteko, ni badakit abendua tope daukazula, urte bukatu arte, zeintzu dira horrengo itzorduak, bai puñetan, tailerretan edo itzaldi? Beitu, gaur arratzaldean justo daukagu irakurle taldea hemen berri zen, Miren Amurizak eta biok bideratzen dugu hemengo helduen irakurle taldeak, eta gaur bisita daukagu Oiane Amantegi etorriko da. Oindala urte batzuk idatzi zaben Ibai Ertzeko ipuina, gero Kaio Hueso, horren bueltan ibiliko gara gaur. Eta ni gero kontatzen, datorren astean irakurle taldea ditute Lorrion, aste bakoitza desberdina da, beraz, agenda aurrean ez badukat ez dakit ondo esaten, Bedian ere izango naiz ipuina kontatzen, Jurretan ere bai, orain, horrek etortzen jataz burura, bai. Galdera, sortzaile bezala, zure prozesua, paperean jartzeko ipuin bat, lehenengo kontatzen duzu, eta gero paperean jartzen duzu, edo lehenengo pasada paperetik kontatzen hasi baino lehen? Lehenengo ideia hori nire buruan bizi da, ezta? Badago pultsio bat, zerbait kontatzeko gogoa edo, hortxe badago bueltaka hainbat egunetan, hilabeteetan, edo agian urteetan, ez? Asko dauden ere bizipenekin lotuta, orduan barruan dauzkat historia horiek. Eta gero badau gauza bat, niretzako nire sorkuntza lanean garrantzitsua da, idazteaz gain ilustratu ere egiten dut. Eta niri asko gustatzen zait 2 hizkuntzen bidez kontatzea. Bai, testuak gauza bat esaten dau, eta irudiak beste bat. Eta orduan horre eukitzen dut bilaketa bat, eta pentsatzen dut zer dan bietako bakoitzak, hizkuntza bakoitzarekin zer dan kontatuko daudana, zein izango dan bien arteko harremana, eta orduan, gauza bat da, idatziz bakarrik kontatzea. Beste gauza bat da, irudiz bakarrik kontatzean. Baina 2 hizkuntzak batzen dozuzan momentuan, hirugarren hizkuntza bat, lortzen da, askoz gauza gehiago esan aldira, beraietako bakarra aukeratzen dozunean baino. Eta gero dator azkena dala kontatzearena. Egia da, badaukadala buruan beste historio bat, nik horrela agian mendian zoazenean, joaten zara umeekin aspertuta, aldapa gora, ez dakizert, orduan zer egiten dozu. Nik behintzat sarritan ipuinak asmatu. Eta orduan, badau solako batzuk lehenengo kontatu egin ditudanak eta gero paperera etorri direnak. Eta adibidez urrengo buruan daukadan bat, holan sortu da. Orduan bakoitzak, abia puntu desberdina dauka eta bai. Izugarri polita iruditzen zaide bate hau, ez dago soluzio bakarra, irudietatik, paperetik, edo lehenengo kontatu eta gero pasa, eta oso polita da, nik adibidez, nik lehenengo kontatzen dut, eta gero ja ikusten dudanean nahiko borobile dagoela, orduan jartzen dut paperean. Eta irudiak etorriko ziren, beranduxiago oraindik, porque nire lehenengo da, imaginarioaren landu eta provokatu, baina oso polita iruditzen zait, astea, barruko historia seguro, eta gero nola juten da, pausos, segun artista eta segun prozesua, ze polita. Bai, egia da album ilustratu batean, irudi barik, historioak berak ez dauela bakarrik funtzionatzen testuak berak. Orduan ezin dozu beste barik ahoz kontatu eta ikusi funtzionatzen duen, zer irudiak esaten dauen hori, be oso garrantzitsua da. Orduan elkarrekin, narrazioa elkarrekin doa, bata eta bestea elkarrekin bizi behar dozuz, elkarrekin irakurri. Eta horregaitik beste historio batzuk badira ipuinak, ahoz kontatuz ja oso ondo funtzionatzen dutenak, eta hori ja album ilustratua barik igual izango ziren ipuin ilustratuak. Zeinetan irudiaren funtzioa ez da hainbeste narrazio bat egitea eta zerbait kontatzea, baizik eta narrazio horrek ahoz kontatu duzun hori janztea, apaintzea, izan leike zerbait gehiago kontatzea, baina ez da funtseskoa hor irudiaren balioa, edo presentzia. Bai. Ederra. Uste dute Amaia Egidazurekin hartutako minutuetan nahikoa zukutu dugula, bere sorkuntza, bere hausnarketa eta bere azken, aste, hilabete eta urteetako lana. Amaia Egidazu uste dute urrengo itzordua aurrez aurre eta kafe batekin egin marko dugula hemen 2. kafean. Bai, nik alan gure dut, gainera ni betinaz aurrez aurrekoaren aldekoa. Bai? Egia da pantaiak hemen bideoarekin, elkarri ikusten dugu baina ez da berdina, nik usaindu behi zaitue.
Hemen, usaimenen oso zaleak gara gainera. Usainen oso zaleak hobeto esan da. Eta beste gauza baten oso zaleak gara. Eta espaldi inork ez digu ipuinik kontatu hemen, Juri. Egia da. Amaia girazu guk jarriko dugu eta zuk magia pixka batze. Gaur aletxo bat utzi diguzu hor, baina gehiagoren gogoz geratu gara. Ados, bueno, beitu, claro, labur izan beharko da, beraz, ipuin labur bat aukeratuko dut, eta sorpresa zarrapatu nauzuenez, ontxe, lehengo burura etorri jatana. Ados. Bueno, ez dakite dakizuen, baina zeuen herrian badau ostiko deitzen den animalia bat. Da animalia bat aspaldi bizizana, eta orain bat bakarra baino ez da geratzen. Eta kontu zibili, zeren eta han baso inguruan ibiltzen da, eta halako batean, halako izaki batekin topo egiten baduzu, baliteke hauxe galdetzea. Jajejiju, zein da falta dena? Zein falta da? Erantzungo didazue? Ez duzu esan nahi. Jo esaten baduzu, sekulako ostikoa emango dizu, beraz argi ibili ostikorekin topo egiten baduzu, eta beraz pentsatu zer egingo duzu ezuek ikusten baduzue? Korrika. Izkutatu. Korrika atera, ez da? Bueno, bani bada espada hau esaten dizu, eta hau benetan da, Hau benetan da. Naiz irratian kontatu zuten aurrekoan. Ostiko hortik gabilela. Amaia gidazu, mila esker besarkada handi bat eta laizer arte. Gauzatxo bat esan nahi nuen, Xabier Olasorena da ipuin txiki hau, eta autoretzak esatea garrantzitsua izaten da, beraz, hemen musua Xabier Olasorentzatu bai. Besarkada bat denoi eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta besarkada bana bat zuretzat, Amaiarentzat eta bestea Xabier Olasorentzat. Zaindu, Amaia. Berdin. Bagu basotik Amazoniara goaz, Paulin eta Julieten kantu ederronekin ingo ditu hurrengo minututxoak, Amazonia, nolabait bihotzean eta azalean sentitzen duten bikantari lapurtarren kantu honekin, eta segituan xare jardunaldien inguruan hariko gara zuekin entzuleok. Apaintzen zutena uantze araia isildu da maiten nuen sinfonia itzari daine Amazonia basamortu triste bat nuen aintzinean kolore maitatuak lujundu lanuan sekretu gordenak airatu zeruan uste nuen nintzela kurri hilargian suba bada denetan dolamena Kaju samambaya apaintzen zutena oantze haraya isildu da maiten nuen sinfonia itzari daine Amazonia. Kotan
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Mundua obretan dakota guk apurtu dugu teoria erruzari du. Ikusten ez dena ez da existitzen, da ikusten dena zena izpiratzen, egia Donostiko auzo bata. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorden izun hitz bat, esan gabeko gauzen artean. DJ! Goiuri! DJ! Eska besti honekin horrela pixkat gaiztakeriak egiteko ez dakit grina sartu zait, baina... Egia da baitara pixkat oso ai joan egin zein, nola da platoari arrastrea eteten diozunean? Eskratxina. Eskratxina atzeko ez labazutan Ez, baina bueno, gustatzen zait, urrengo gai alantzeko ondo bat orkit. Bai, gustatu zait. Ados. Kontua da, euskarazko ekosistema digitala aberasteko helburuarekin xare jardunaldiak antolatzen ari zirela jakin genuela urrian. Bilbo, Iruña, Baiona, Barakaldo eta Amorebieta igarostean, bigarren kafera etorri ziren. Eta esan ziguten, Errenteria, Laudio, Donostia eta Gasteiz zaudela oraindik aurretik. Ez saio gehiago egin bertzituztela Gabonen aurretik. Kontua da, saio guztietan ardatz berbera izan dutela. Gazteak, teknologia eta euskara, eta guk hemen irratsaio honetan beraiekin hitz egin genuenean erabaki genuen hori zirela 3 meloi erraldoi, naiz eta ziurrenik euskaltzaindiak ez zuen onartzen meloi hitza esanai honetarako. Donostiakoa amaitu berri den honetan, bertan jorratutako gaiak jaso nahi izan ditugu, ze bueno, guri ere interesatzen zaigu euskara eremu digitaletan, zegu ere bagaude eremu digitaletan, ez? Guri irratsaio irrati tradizionalean egoteaz gain, badago sare sozialen bidez kontsumitzeoko aukera, entzule, adin guztietako entzuleak ditugu, baita ere gazteak, gu ere gazteak gara, euskaldunak, esan berroen natibo digitalak, baino xare jardunaldien antolatzaiek zantziguten etzela existitzen, marketing kontzeptu utxa zela, berez natibo digitalarena ezela existitzen, eta gazteek ere laguntza behar dutela, ez? Eremu digital hau nabigatzeko,
kontua da, antxe aritu direla, hainbat hitzaldi eta hainbat mai inguru eta bueno, hainbat jarduera egiten, eta adibidez antxe aritu zen Naiara Aginako Bengoa, EHUren informatika fakultateko ikasleen dekano ordea. Bera ikasleekin lanean aritzen denez, nola ikusten dituen, azaldu zuen, badakigu teknologia mundua eraldatzeko tresna indartsua dela, baina bueno, hori gaztek badakite, somatzen dute hori, eta are gehiago, agian zailagoa dena, nola erakusten diogu hori gaztei? Nik esango nuke, eraldaketa bat dago haiengan ere. Lehenengo mailan sartzen direnean, oraindik ardura horren jabe ez dira. Baina baina beritzen zaie, ikasketetan aurrera doazen heinean, konstienteagoak direla, ze ardura dazkaten, nola erabili behar dituzten teknologia horiek, haiek ere sortu ditzazketela teknologia berriak, eta desberdinak izan daitezkela teknologia horiek orduan. Ardura hori da graduan hartzen joaten diren beste ikasketa bat esan genezake. Egia esan ez gaitu harritzen, Naiarak kontatu duenak, ez? Pixka bat, gu ere iritsi ginen unibertsitatera pixka bat galduta eta hilabeten eta urteen poderiozoan hartzen duzu, ez? Beste sentsazio bat eta aipatzen ari ginen bezala, erakutsi behartzaile gaztei noski, teknologia badoala, ez? Teknologia bera zaratago, ze aplikazio dituen. Bueno, badago, oraindik pixkat friki rol oinarri hori, baina bai egia da guk informatika fakultatean indar pila bat egiten degula, bai informatika, bai adimen artifiziala, izan behar dela bultzatzailea gure gizartearen onurarako. Badakagu adibidez ondare proiektua, dela pixkat ointxe bertan gure harribitzia edo esan genezake, eta proiektu horren bitartez egin nahi dituguna dira. Sortu aplikazioak, sortu soluzioak gizartean onura eukiko dutena, osasungintzan, hezkuntzan, eta horrelako alorrekin batera lan eginez, bideratu teknologia gizartea eraldatzera eta gizartearen onurarako diren gauzak sortzeko. Baina, klaro, horretarako gazteak motibatu egin berdira, gazteak eta ezain gazteak, teoria badakigu, ulertzen dugu, baina gero hori eragin egin behar da, eta zein da helburua nola motibatu ikasleak zalintzari gabe bakoitzaren interesetatik abiatuta, eta bakoitzaren interesa batena izango dira jogurrak eta bestearena izango da saskibaloia. Bueno, azkenean gauza asko, eta nik hau esaten diet askotan ikaslei, etortzen direnean igual, gradu amaierako lana edo egiten, esaten diet, zuen motivaziotik sortu behar dugu zeo zer. Orduan, berdi zait, badakazue ez dakit, zenideren bat itzua dena, zerbait landu nahi dezu teknologia lagundu diezakeena horretarako, edo badaukazu zure familia, edo ez dakit, sentsibilizazio berezia, gaizo daudenekin, proiektu bat egin nahi dezu horren inguruan, azkenean motivazioak da bultzatzen gaituena, gizarte bezala. Eta hori da eskatzen dieguna askotan ikaslei, orduan, garrantzitsua da edukia, baina are garrantzitsuagoa da, pentsatzen dugu guk behintzat, haiek motibatuak izatea eta haien soluzioak ikustea nola bideratu ditzazkeen haientzat interesgarriak diren gauzetarako. Hori da, balio du zerbaitetarako eta zentzua daka egiten ari naizena, eta gero norbaitek hau erabiliko du, edo ondo pasatzeko, edo gaixotasunetik ateratzeko, edo klimaren aurkako soluzioak bilatzeko, horrelako, azkenean hori, ikasle asko daude eta bakoitzak bere motivazio desberdinak ditu. Niri asko gustatzen zait pentsatzeak orain informatika gradua egiten ari den ikasleren batek garatuko duela gerora etorkizunean guretzat ezinbesteko izango den edo aplikazioaren bat edo teknologiaren bat eta orain ikasleak direla, baina gero gertatuko dela, ez? Nik badut ezagun bat lan egiten duena exoeskeletoak egiten dituzte, hau da oinez ibili ezin duten pertsonentzako horrela jartzen dizkiete, horrela makina bat bezala da, eta mugitu egiten teknologiarekin oinak mugitzen dizkiete, eta eskuak, eta orduan, ibiltzeko gaitasuna bereskuratzen dute, eta hori zoragarria da. Bestelako kontuak ere bai, eskolan nire laguna izandako batek, beak asko gustatzen zitzaion eskiatzea. Eta lehiaketa bat irabazi zuen, ze gustatzen zitzaion eskiatzea, baina bereziki gustatzen zitzaion postureatzea. Hau da, eskiatzen aritu zela kontatzea. Eta orduan, berak esaten zuen arazoak zituela argazkiak ateratzeko mendian zegoenean, eskiatzen ari zenean, ez?
eta berak nahi zuela zerbait asmatu. Eta orduan asmatu zuen eskiatzeko bastoiak, eta bazeukan bastoiak obturadorea. Eta orduan beak eskiatzen zuenean bastoiak obturadorea zeukan, eta zegoen konektatuta GoPro-ra. Bai, kaskora. Eta kaskoan GoPro, ezakit GoPro bat zen. Beste kamera bat ados. Beste kamera bat zen, baina berak egiten zituen makillarekin argazkiak eta jo, begira, hori ere interesgarria, hori jaio zen bere interesetatik, berari eskiatza gustatzen zitzaiolako, eta gero, lagunei erakustea eskiatzen egindako argazkiak, eraz, zalantzeri gabe, motivazioa oso garrantzitsua eta motivazioa zari garela, Kerman Orbegozo Uribe Donostiako Udaleko Euskarako Zinegotzi ordezkariak ere hartu zuen hitza, xare jardunaldietan, berak mezu nahiko itxaropentsua zabaldu zen. Bai, askotan bertigo eman dezake, ez? Horrelako hizkuntza hegemonikoen artean, gura bezalako hizkuntza txiki bati nola lekua egin, ez? Hori izan daiteke gure erronka nagusienetako bat, eta uste dut horretara bultzatu edo sustatu behar dugula, animatu behar dugula gure gazteak ere bai, euskaraz jolastu, euskaraz disfrutatu dezaten, baita ere sare sozialetan, baita ere teknologia berrietan. Aitor Aldasoro Iturbe Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea ere antxe izan zen, eta berak ere hitz batzuk bazituen gazteentzako, xare jardunaldietan parte hartu zuten gazteentzako. Bueno, nik ez dut uste zerotik abiatzen ganik. Behar bada, erramientatan litekena da, desentezatzea egotea beste batzuekin konparatuta, baina nik uste dut, herri bezala daukaun berezitasun horrek, baita ere mundu digitalean denboran berezitasun hori mantentzea eta aberastasun bezala ikusi ditekela edo ikusi behar dela. Ze, bueno, nik bentaja bat baldin bada da, oraintxe bertan globalizazio mundu honetan denborak, distantziak erabat aldakorrak dira eta azkarrak. Hori ere bentaja bada, esan nahi dizute behar bada beste hizkuntza batzutan askoz azkarrago doaz, baina ikusten da euskara bere hortan ere iristen da lagune horietara. Nik uste dut badala gehiago globalizazioan tokikotasunak duen ematen dizun baita ere prestigioa, ematen dizun ezberdintasun hori. Beste herrialde batzuk justu alderantzizkoa arazoa dute. Danak dira inglesak, inglesa dakitelako bakarrik, eta han arazoak dituzten nortasun arazoak. Eta nik uste dut guk hori babestu genezakela globalizazio hontan nor geran azaltzeko, eta hori dudari gabe aukera bezala ikusten dut nik. Eta beste herrialde batzuk aipatuta ere izpide izan zuten Australiaren kasua. Ez dakit Mai Inigo enteratu zareten, atzotik aurrera Australiako milioika nerabek ez dutela sarbiderik izango ez Facebookera, ez Instagramera, bai, ikusi dut notizia, bai. TikTokera ere izan ere. Bueno, indarrean sartu da Australiako parlamentuak iaz aurrez onartu zuten lege bat. Bera, lege horretan esaten da 16 urtetik beherakoek debekatuta dutela sare sozialak erabiltzea. Australiako gobernuak beraiek jakinarazi dute jarri dela sare sozial horiek kudeatzen dituzten plataformekin harremanetan jakiteko zenbat kontu utzi behar dituzten zerbitzuz kanpo. Kontua da, Australian 16 urtetik berako 2,6 milioi biztanle edo nerabe bizi direla, eta 2,6 milioi nerabe dira 2,6 milioi sare sozialetako kontu, ez? Instagram, TikTok, eta hori ere kudeatu behar da. Beste inon ez da horrelako neurririk hartu momentuz, ez dakit zer gertatuko den, esan bezala atzo jarri zen martxan, eta orain ikusi beharko aurrengo hilabeteetan, eta ze eragin daukan, kontua da legeak zera exigitzen die Facebook, Instagram, Threads, TikTok, YouTube, Snapchat, Isha, Reddit, Discord eta Kik sare sozial eta la plataformei erakutsi dezatela arrazozko neurriak hartu dituztela baimendutako adinetik berakoen kontuak identifikatzeko eta indargabetzeko. Ikusiko da egiten duten plataforma hauek, baina neurri interesgarria da, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina xare jardunaldietan ere honetaz aritu ziren. Bueno, nik horrelako herrialde batek pentsatzen dut arazo larriak ikusi dituela horrelako erabaki bat hartzea iristeko. Ni izatez debekuaren aurka nengoke, iruditzen zaitena da askoz baliabide gehiago jarri beharko genituzkela behar bada erabiltzen erakusteko.
eta horrek eduki ditzaken edo badirudi dituen buruko osasun edalata aurkako eragite horiek ekiditeko, ezta? Iruditzen zait, baliabide horiek bideratu beharko genituzkela edo indarra eta begiak jarri beharko genituzkela debekuaren aurretik. Ez dut uste hasi telebistarekin garai batean eta lortu denik, ez dakit errepikatzen ez gera nahi tokian, garai batean telebista ez ikusi telebistak ez dakit zenbat horretu telebista, eta baino gehiora doa hori dana. Eta horrek bere gauza honak ere baditu. Eta nik usten dut horrekin ondoan ari dala garatzen gizartea. Ikasi beharko duguna da guzti hori erabiltzen. Erramienta horiek tajuz erabiltzen edo behar denerako erabiltzen. Interesgarria da, hemen ikusten dugu, bera ez dagoela debekuaren alde. Ez dakit Euskal Herrian horrelako zerbait planteatuko balitz ere, zer aterako litzaken, ez? Alderdien artean... Gogorarazi barri entzulari entzuten ari garen azken korte hauetan Aitor Aldasoro Iturbe Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea dela, eta berarekin, berari egindako galdera hori erantzuten ari zela, ez? Debekuaren kontrakoa, eta baliabide gehiago, nolabait hezkuntza edo neurri pedagogikoetan destinatzearena. Interesgarria berak jartzen duen adibidea, ez? Telebistarekin ere bere garaian gertatu zela. Telebistarekin debekua eta telebista ez ikusi eta egian ez zuela horrek lortu espero genuen helburua, ez? Horrelako kanpaina batek eta gakoa egian ez dela debekua, zagitzuek nola ikusten duzuen? Debate politia dutzen zaitu, eta ezinbestekoa. Baina jarri dezakegu adibidez alkoholaren adibidea. Alkohola umentzako legala eta pedagogiaren bidez lortzea ez erabiltzen, bai ala ez. Ostras, ez dakit, meloia politia. Nik ere normalean debekuaren aurkan nago entzuten dudanean norbait, nahiko alerta jartzen naiz. Hori esan beharra daukat. Gerora gainera badatorez, agian destinatu beharko genioke diru gehiago guzti honi, baina hori ari zaizu esaten, hain zuzen ere, hori egiteko ardura eta gaitasun politikoa duen sailburu orde bat. Eta nik hor nolabait entzule kazetari eta gizabanako bezala sentitzen dut, badagoela koherentzia falta bat edo behintzat badagoela errezkerian erortzeko arriskua, ez? Ni printzipioz debekuaren kontrakoa naiz, hemen diru iturriak jarri behar ditugu. Jarri. Egin, zein da plana, zein da honen aurrean dagoena, ez? Eta enago erabat ados, edo erabat ziur barkatu, debekuaren alde egote horrekin, ez da gai bat zeinaren inguruan ikaragarria osnartu dudan. Baina... Oso ondo egin duzuena oraintxe bertan, Hau, asko somatzen dut faltan. Esatea ez daukat argi. Edo ez dut hausnartu gehiegi honen inguruan informazioa falta zait. Sakondu behar da. Sakondu behar, eskerrik asko. Ze egia da, orain badirudi honen inguruko iritziare eduki behar dugula. Naiz eta ez dugun inoiz ikertu, ezakit, nik ez dakizkidan Australiako sare sozialen erabilera datuak. Eta hala ere eduki behar dut iritzi bat honen inguruan. Ez da zer gertatzen, ez jakiteagatik edo erantzuteagatik, irakurri egin beharko nuke, eta esango dizut, hemendik bi astetara emango dizut iritzi bat, hori gertatzen da. Nini momentu batean sortu zaite, entzuten egintzen bitartean, ere buruari zen pentsatzen, eta denoi debekatuko balizkigute? Baina ez dut pentsatu gainera oso, ez da egite, modu oniriko edo serio egintzen pentsatzen, egintzen visualizatzen oraintxe desagertuko balira, ez? Eta noski, horrek naiz hemen flower power jarriko, ez da inondik inora, eta ez duk dogmarik egin nahi, ze galduko genituzke harremantzeko modu asko, baina, akaso iraziko genituzke harremantzeko beste batzuk. Nere burutik pasada behintzat. Debeku hau, nerabe eta aurrentzat. Eta guretzat ez. Akaso osasun mentala zaintzen hasita, bai gure nerabe eta gaztena zaindu gara, zalantzari gabe, baina ez dakit gurea ere zaintzeko, ez zote genuken mugarik behar. Baina non baitetik hasi behar da, eta zaurgarrienetatik hastea da garrantzitsuena, ez? Entzondarekarekin bi bizea pasazezkian burua.
lehenengoa izan da, nik uste dut Australian arazo pilo bat ikusi dituztela, laueki hau, ez dakit, hartzeko, eta nik ez dut horrela ikusten, pentsate faktore gehiago izango direla, eta beste aldetik telebistaren adibidearekin, bai, bueno, egia da, baina telebistan ere, baditugu neurritua kontenido batzuk ordutegiaren arabera, edo katearen arabera, edo badakigu kate batzuetan ikusi daitekela bakarrik heldentzako kontenidua, edo, bueno, filtro batzuk behintzat badaudela. Orduan, askotan, da, como erantzuna superradikala, edo bai edo ez ematen dutela, hausnartu gabe, edo buelta bat eman gabe, edo zalantzan jarri gabe, bainbeste kontzeptu. Nik honekin ere zalantzari gabe ados nago, bueno, aipatzen xare jardunaldietako antolatzaileek hementxe bertan egon zirenean ere aipatu zigutenarekin, eta Aitor Aldasorok ere aipatzen duenarekin, akonpainamendua beharrezkoa dela. Bai, debekoaren kasuan eta debekurik gabeko kasuan, ze pentsatzen dut, orain debekatuta ere prozesu bat abiatu beharko dela, esateko, bueno, debekatu zaizu zergatik, pedagogia egin beharko da, zergatik debekatu da, hau, bale, zuk debekua saltatu nahi duzu, zergatik nik guraso bezala ez nuke nahi zuk debeku honen aurke egitea, eskoletan agian erabiltzen zuten eskola askok erabiltzen dituzte sare sozialak beraien eskolaren iragarkiak egiteko edo txangoen argazkiak jartzeko edo dena delakoa, bueno, zer gertatuko da orain Australian? Nerabek ezin dute erabili, baina eskolak argitara ditzaken neraben argazkiak, bueno, hori ikusiko dugu. Kontua da, akonpainamendu eta uste dut hori dela baita ere Aitor Aldasorok aldarrikatzen zuena. Bueno, hezkuntza sistema ez dut nik horren beste ezagutzen jakiteko hutsuneak dauden edo ez, baina bai, nik usten dut usaitu genezakela adimen artifizialean gaur egun puri-purian dago etikaren gaia, bueno, berdina da, ezta? Osa, iruditzen zait, erramintak bai, baina, claro, botoi bati sakatu eta zure etxera telefonoaren eskutik edozein sartzen uzten baldin badiozu, edozein edukiekin, edozer gauza esaten, eta adingabeak etxean baldin badituzu, edo adinekoak etxean baldin badituzu horrek sortu dezaken inpaktoa, bueno, nik usten dut tratatzeko abintzet badala eta kontuan hartzekoa, eta hezkuntzatik hasi, baino gizartean ere berdin, ze, bueno, adingabeak, baino adinekoak ere, ez? Ze impacto du persona batengan, ahul dagoen persona batengan, edozein botoiei eman eta edozer gauza ikusi edo edozein idea garatzeko aukera ematen baldin badizu, ez? Nik uste, bai, guzti hortan jarri behar dela begia eta asmatu behar degula, bueno, erabilera onerako gailuak izan ditezen eskuartean ditugunak. Eta hor egin behar da bidea, eta hor behar da geldogo joan behar da, baina hobeak izan behar dute. Bidean gauza batean ez bezala, onako honetan bainago adose Aitor Aldasorok dionarekin iruditzen zait, hausnarketa hori, ez, behartzela egin nolabait, zaurgarritasun horiek non identifikatzen ditugun, eta zaurgarritasun horiei lehentasunaren nola ematen diegun, eta nik uste dut baietze, heldu ongan ere saren neurrien, mintzat hausnarketa, analisi eta diagnostiko bat ere egiten hasi beharra daukagula. Bai, eta txiki-txikitatik gainera ere, aurrekoan ere lagun batek esaten zidan, nik ez dut nahi nire alabak jakitea pirritx eta porrotx mugikorrean daudela. Nik nahi dut nire alabak pentsatzea soilik agertzen direla igande arratsaldetan etxeko telebistan. Eta beste inun ezin direla agertu. Ze badakit, enteratzen bada, mugikorretik ere, pirritx eta porrotx jardi ezakedala, eskatu egingo dit edozein ordutan, eta gainera ume batek ez daki kontrolatzen. Ume bati bosta, xola goizeko bostak diren, eguerdiko 12ak edo arratsaldeko 7ak, ez? Buruan sartzen bazaio paiazok ikusi nahi dituela, orduan ikusi nahiko ditu. Eta ume hori gero nerabe izango da, eta nerabe hori gero heldu izango da, eta gero bagu ezela engantzatuta. Nik uste dut lehen aipatu zuitz magikoa, dala pedagogia. Askotan azkarregi dijoaz gauza pilo bat, eta pedagogia falta sentitzen gara bai utxune batekin ez. Bueno, horregatik sortu zen xare baita ez, egitasmo 2017an abiatu zenetik, 14.340 gaztek hartu dute parte, eta orain 2025-2026 ikasturtean 4.570 gazte gehiagoren gana helduko da ez, euskarazko kultura digitala sustatzen duen egitasmo hau. Niri horrek esperantza ematen dit, ze gazte hauei bai egin zaiela pedagogia eta jardunaldi hauetan ikasiko zuten zer edo zer, eta agian 14.000 gazte horiek ez dute barneratuko mezua, baina batzuk bai, eta batzu horiek barneratzen baldin badute,
agian lagunei helaraziko diete edo etxean helaraziko dute eta horrela joango gara pixkanaka mundu hobeago bat egiten. Egin ezagula mundu hobeago hori, sare sozialik gabe edokin, akaso beharrezkoak izango baitira, eta euren inguruko, pedagogia horretan molda gaitezela. Agur esateko ordua iritsi zaigu entzuleok, 2 minutu eguerdik 12etarako Sara Zurzaren kantu honekin, 2 musu kantu honekin, egingo dizuegu, esango dizuegu agur. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Placer bat, gora San Fermin. Goiuriz izan handia bihar arte. Entzuleok 10:05 gu bihar hementxe izango gara. Oraintxe informazioaren txanda etxe honetan, hementxe Naiz Irratian eskerrik asko hori izategatik. Bihar arte ondo izan. Begiak irekitzeko unean Keep calm and bigarren kafea.